Ebola virusarekin kutsatuta. Egon daiteken gaixo bat dago Basurtuko ospitalean. Osakidetzak gaur arratsaldean plazaratutako ohar bateken dioenez, probak egiten ere zaizkio paziente horri Ebola virusa duen ala ez jakiteko. Gizona eta bizkaitarra da gaixoa eta orain dela gutxi Afrikan egonda. Orain dela gutxi bueltatu da Sierra Leonatik hain zuzen ere. Osakidetzako oharrean zuk esan duzun bezala baita ere esaten dute ez dagoela inolako alarmarako motiborik. Pazientea isolaturik dago Basurtuko erietxean, horrelako kasuetarako beren beregi prestaturik duen gune berezi batean. Beraz, alarmarako momentuz motiborik ez. Sukarra omen du pertsona honek, baina gainontzean gaixoaren egoera fisikoa ona omen da. Beraz, hoixe da momentuz esan dezakeguna, Ebolak jota egon daiteken pertsona bat kontrolaturik daukate Basurtoko erietxean.